Alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitz Arriola Albeniz. Amets, energia enfokatu duen pertsona zea edo dispertsatzen erraza? Oaintxe bertan, energia keskapo iten ditu gorputzen. Mantxetan ez batzu energia, barezu sartzen energia zure gorputzean. Bai, kafi hartu, bino, alare... Kostata. Ja, bale. Ez. Bueno, eta inoiz egontzea une batean zeinetan sentitzen duzun aurrea, oain ez da osartzeko unea da, venga, palante. Ez daite, nahi infokatu gote horrek euforia sentitzera eman izan dit, baina gero, pentsatu izan dut, egoera honek ez ote dit niri gainetik pasatzea eraman. Bagizu aldera haude, ostia, igual gehiegi, utzin dut energia honek eraman azan, eta repente bagizu pasatzen da nire gainetikan. Bai. Bai, ze sensazio dan? Bai, hor, nik uste dut sentitu izan dudala. Bai, sentitu izan dut, uste dut dela zerbait oso guai, en plan, dena edo zer gauzin ezaketu bain, segi. Helburu bat ez badakazu, ez bada zerbait ez, pam! Hor bai uste dut gertatu daitekela zuk esaten zuna. Bestakit esplikatu nahi zen metaforarekin. Pam! Eta ze sensazio sortu izan dizu horrek, momentuan? Pam! Bai, boom horrek. Uste dut nik lotzen dudan, izan dudanean modu positiboan, zerbait oso guai izan dela ideia oso argiak izan ditualako. Iteko ez, determinazio oso argia eta helburu jakin batik, da, onera noa hau lortu nahi dut, eta momentu horretan sentitzen dudala baietz, eta orduan oso guaia da. Bai, ezakit, zuri ze kasutan gertu izan zaizu? Nei, ez dakit esan ze kasutan pasa izan zaiten hau, baina esan dizuan sensazio hori izateak ez ziton egin izan gerora. Vale. Bagizuen plan, mierda, hemen gelitu barrun eta pixa pentsatu, eta utziet akontizimenduak eraman diezadaten. Txazuk izan zu impulsibidadetik? Como bla! Pam, izan berrian, bla! Bai, batzutan igual impulsibitatearekin zer ikusekoan zerbait, baina bai, eta holakontan ez dit honegin izan, bueno, simaz. Gaur honen bultan haitugu. Osongi. Bai, ez. Maite di arte teknikan eta ametxeta egoitzen mikroen alde honetan, ongitorri alderantzizera. Gauzak nahi ala ez, azkar doaz. Goizean eguzki atera aurretik esnatu zaren arren ordutik etzara gelditu. Deiak, mezuak, mailak, kafea, paragrafo bat, urrengo paragrafoa. Dei gehiago, bilera bat, kafea eta bokadutxo bat, paragrafo bat gehiago, berri irakurri, idatzi, berri irakurri, bideo bilera bat online. Onartuko duzu, mail bat izan ziteken bideo bilera horietako bat izan zela. Idazten segi, eta arru arte idatzetako bi orrialde terdi ezabatu. Mail gehiago erantzun. Ahaztua zenuen errekadua egitera joan alde zaharrera, itzuli, zerbait merindatu, eskasegi zuretzako ere. Idatzi, berri irakurri, azken hintzak idatzi eta eskerrak eman bastoiei. Eskerrak 8 bastoiei zeren amaitu duzu. Amaituko etzela uste zenuen lan hori. Bueno, Amets, ja ez dakit akazun sensazio hau edo ez, ni baukat bukatzen ari geanaren sensazioa. Hau eta gero eratzezkigu bisaio, grabatzeko ere, eta ez dakit, baukat como bukaerako sensazio hori. Estutzen eta ez, como, bueno, bazirudin hasieran luze jungo zela bidea, baina orain estutu eta benga, guazen gehiago ematea. Zer? Ez bere ageritxiko dela, ja? Bai, noski, beraz helduko da bukaera, eta estutzeko momentu hortan gabiltza, ez? 8 bastoia.
esan bezala, Rider-Waite Smith eta Dismite Heart tarote bilduma gabiltzera biltzen denboraldi honetan apur bat karten nolakotasuna adierazteko, ez? Eta Rider-Waite Smithen 8 bastoiaren kartak 8 bastoiegan irudikatzen ditu zeru garbi baten azpian, zeru urdina beti ere. Bastoiek beherantzko mugimendua dute eta horrek ekintza bizkorra eta mugimendua adierazten du, bai? Da karta bat oso ekintzazkoa. Kartak zamandirik ez izatea irakutzen du, ez dago jendea, ez dago oztoporik. Hau egorak bere kabuz gertatzen ari direla adierazten duen seinale baten moduan uler daiteke. Baita ere makilen atzean badago menditxo batzuk, errekatxo bat eta bar. Ez dago pertsonarik eta hori da ekintzaren zerbait, ez? Zer hori energiari biltzen durako, ez? Aldiz, Dismite Hearteko proposamenean, ekintza eta mugimenduan nabarmentzen ditu ere, kasu honetan animalek agertzen dira. Bastoiak geziz edo arkoekin jaurtitako geziekin egiten dute analogia. 8 gezi hauek helmuga zehatz baterantz adierazten dira, eta horrek momentua proposa eta energia azkarra irudikatzen du, ez? Ez dago oztoporik aurreko kartamenzela, eta zuzenean helburura bideratzen dira gezi guzti hauek. Bai, zenbakitan 8 iritsi geha ja. 7ko hausnarketatik mugimendura pasatzen gea, 8ak 7ko hausnarketa eta ezagutza hartu egiten du, eta arrakasta eta helburuak bilatzea edo helburutara iristea du helburu. Bastoien kasuan gainera, 8aren mugimenduak eta suaren indarrek bat egiten dute, eta orduan energia askatzea azkar eta erabateko bat adirazten dute. Orduan da dena askatzeko momentua, nolabait irudi bat jartzearren, lasterketa bateko azkeneko 100 metroak dira, jada ustu zaitezke, helburua lortzeko, eta momentua da bukazun guztia erabiltzeko eta goian bukatzeko. Vale, ostra, karte interesantea. Orduan, kintzazkarra da, emaitzak ja lortzeko gaude, bukaera aldera gaude, izan daiteke ere, bidaiak edo izan adirazi dezake, ez kartonek bidairen bat edo. Bidaia zitzen genuen ere bai, goatza bazea biko kartan, ez? Biko bastoian ere momentuetan bidaia zitzen. Bai. Eta azkenean, gutxi batez ere da, orain daukazu momentua dena emateko, eta helburu argi badauka, ez da, foku bakar batera zuzendu zure indar guztiak. Vale, osea, tope. Zentzu positiboan, hau da, beti esan nahi du como lortuko ez du emaitza, da baita izan daiteke Dismite Hearteko kartan bezelan animalek iesi dabiltza, gezietatik ies dabiltza. Hori zure interpretazioa. A ber, nola ez ez? Nire kasuan nik ez dutela ikusten, nik ez dutela interpretatzen. Dia, eizatu daitezken animaliak denak. Eta daude iesi. Ateako du liburuxka? Abeste esaten du? Ez. Adibideetara jetxita. Ez daizu sekula gertatu, adibidez, bizitzan lasei zaude dena poliki-poliki eta batean zaz! 8ko bastoian energia gertzen da. Onomatopeia diga, pam, zaz, bum! Lagunak, bastoiak ez dira gelditzen, eta hemen korrika zapatiak hanketan su hartuta. Pentsazazue, adibidez, WhatsAppeko talde batean zaudetela. Izan dago Bimbo planak. Eta, bainork ez du ezer esan egunetan, super lasai zaudete, The Chill, eta lasai zaude kafi hartzen, eta apatian, hola, jende azten diratzen, asteburutan Pirineta? Neatik bai. Eta ez dute, kotxeakat, jongo naiz gidatzen hilasai. Eta bestea, nire animetzen naiz. Eta bestea, de repente, nire hartu de bungaloa. Eta, karo, hori da energia 8ko bastoiana, ez? 8ko bastoiak ere bidei azkarrak esan nahi ditu, bai. Batzutan planifikatu gabeko irterak dia orokorren, ez? Ondartzara june du eta batean zaude Lisboara bidean, tren batean. Hau da 8ko bastoia. Bale, 8ko, hemen desberdintasun batzuk 8ko bastoia zuzen eta alderantzi, orduan. Nire 8ko bastoiak daukan ezaugarrietako bat da, foku argi bat daukala eta dena doala horretara bideratuta. Gerta daiteke batzutan 8ko bastoiaren energia hau izate, baina ez oso enfokatua, eta horrengo ginetek ja karta alderantziz da honean. Vale. Ez dakit esperientziarik izan du. Bai. Banitun 20 urte inguru, eta baratzen izaten gara urte nituen lana kutsazain bezala, kajero bezala, almazen batzutan. Eta ostean ostirala, bukatu nula zazpitan edola, eta repente ditu zian izabak zazpitari zortzitan, eta esan zian, haizu guazen Parisa aste burun? Eta erutu zian, ideia hon bat. Karo, dituzu 20 urte, eta eroetare demora libera asko, aste buran ezagazulana, guazen Parisa, hartu unun kotxea, eta gaurtan bertan atea ginen. Por ejemplo, 10 ginen, behoia pasatzen, Parisa bidean. Izan zen bidea gogoan garri bat gerora. Zeren izan zen desastre bat guztia, hasita buka. Osea, hasi ginen, heldu ginen goitzeko 4:00 restopoetako batea, pasa genuen gaua, heldu ginen urrengo goizean Parisea,
pasean egun guztia, oinez, euriazpian, pero denbora guztien, oza, lekuak ikusita, eta benga, urrengoa, next, urrengoa. Eta inan handikan Paristikan zazpita nola, kasi biarizek zienteuki genuen, dakizuenez, frantziara esatuko jendeak orokorren ez daki idatzen ez, baina egia, gauzta egin bezala. Betzat, ez dien beste komunikatzen jendearekin, orduan, ninean flipatzen, jende ez zeiten du. Zetan dago jende horren irasoko orten bera duzien, eta como oso violento dena. Eta atera ginen, eukin un mobidan erizebarekin, saiarekin, eta vuelta izan zen, nahiko desastrosa, zeren urrengo goizean ja gaixo neon, igande goizean ja gaixo neon. Orduan, igande haukatu bezala bajaskatu behar izan nun. Eta izan zen gogoan garriak erora, baina gero egunean bertan neon gorrotatzen Paris, eta Frantzia osoa. Bai, egitan izan zen desastre bat. Orduan, zuretzako da 8 bastoi alderantzizkoa. Argita garbi. Vale, pues olaxe jasoko, oen ulertuet, bidearen izarazi zen izan zen. Vale, behin energiarekin eta eskribapenarekin bukatuta, ekarrez ez dut, hainbat pelikula, bai. Ez da kontatu zinaten, horreko saian etzen egon pelikularik, baina notan ekarrez zuet horren ordinetan bibiarrean 3 pelikula, bai, klaro. Zuzezu. Bale, a ber, lehenengo pelikula. Guatu, 8 bastoian, energia, bizkortasuna, azkartasuna, bai, Mad Max, Fury Road, Millerrena da, 2015koa. Dakitzenet, Mad Max da, 80garren hamarkadako pelikula saga moduko bat, da, 2 edo 3 pelikula. Gero gontzan modan, eta 6 egiten lako pelikula apokaliptiko batzuk, plan Waterworld eta lako gauzak, zeetan dena zen mundu aukatu da eta gizon asko daude, hain artean borrokatzen eta jazta. Eta Mad Max ere ala zen, behintzate horrela zen sortzez, baina 2015ko bertsioan egin dute elenko guztia feminizatu. Ekarrituzte jarrera maskulina dituz eta bat denak edo denak, baina noen dia beste gorputz batzuk, ez? Interesantea hori da. Eta baitare mezurik badaukala pelikulak, esan nahi badaukala ez norabide bat. Lehen zen gehiago, pues, correr por correr, eta hori badauka norabide bat. Zortzia lehen alderantzitzen, eta bain zuzen bai, zuzentzen saiatu da, gero baitare ezaztu dela blockbuster bat, eta, bueno, pues, blockbuster pelikuletan, balio kapitalistak ez dira esartzen como tales. Mad Max Fury Roaden pelikula abiadura eta ekintza kaotikoaren ikur nagusia da. Bai, argiki. 8 bastoiaren energia bete-betean. Filmak hasieratik amaierara etengabeko mugimendua mantentzen ditu denbora guztian, daude kotxe bat edo 2 edo 4, gelditzen den une bakarra bidaia jarraitzeko gasolina hartzean da. Osea, no para, ez? Denbora guztian. Furiosak eta Maxek suntxipenaren basamortuan autoz ihes egiten dutenean bastoiak bezala dena dardaraz moritzen da. Helburu argi bat jarraituz. Historiak demorarik ez du gogoetarako, bizirik irauteko mugitu eta azkar jokatu behar da. Hori da 8 bastoia. Pam, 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 aurrera, zas, pum, pam, pinks. Hola. Beste pelikula bat usten dut badaukana baitaren energia hau, eta bandela ez asko ikusi nuna, 2008koa da Daniel Kwan eta Daniel Scheinertena, izena du Everything Everywhere All at Once. Ez da ikusi ez duen pelikula hau, ametxe ikusi zu? Ez. Bale, txekolana, hurrengo bezetarako. Akumulatzen ari zaizkit? Ez ikusi, pena merezi du. Pelikula hontan, 8 bastoiaren adibide perfektua ikusten da, ez? Mugimendu frenetikoa eta realitate anitzetara salto egiten duen energia azkarra dauka pelikulak. Gertatzen da multidimentsiotan, multipersonajeekin, personajeak aldatzen dijoaz, denbora aldatu egiten da, osea da, erokeri bat. Baina da polita. Nik jo ezakit, baitoin bat estena, 2 edo 3, baina batez ere bat nahi emozionatu ziena pila bat, oso zolarria, ama eta laban arteko harremanen inguruko eta bar. Pelikula honetan, bueno, Evelyn Wong, filmeko protagonista, bizitzako arazo arruntei aurre egiten ari dela dirudi hasieran, baina batian dimentsio anizetara jauzi egiten du eta realitateak bata bestaren atzetik azeleratu itedia. Bastoiak egandoaz, Evelyn bezalaxe, eta errealitatetik bestera dabil etengabe Evelyn ere ez, denbora eta espazio elkartzen diren ekintza kaotiko batean. Filma hau, esango dugu, abiadura bizien geratzen da eta askotan gertakariak ulertu baino lehen urrengo egoeran aurkitzen zara. Bai, energia hori da. Honek 8 bastoiaren energia eslatzen du. Etengabeko mugimendua, erabaki azkarrak eta aukera guztiak bapatean azeleratzen diren uneak. Azken batean, gure protagonistak ez du demorarik zalantzerako. Bastoi bakoitza aukera bat da. Eta eritatik bakoitzak bere bilbide propia dauka. Eta hortxe da Evelyn aurreatatzera bideak hartu eta deshartzen momentu askotan, ez?
film hontan esan dezakegu zortziko bastoren zentzu metaforiko eta literalena agertzen dela, ez? Eta horren adibide bikaina dela, ez? Bizitzako gauzak guztiak aldi berean gertatzen direnean, zure energia guztiak bideratu behar dira helmugara iritsi arte. Izango zen, zortziko bastoia, hau dena irakurta izango zen ere bai, zuta biak lehengo urteko demoraldian sensazio hau izan genulako bai baina hautan. Zer sensazio? Hau, lo de dena atera aldi berean. Bai? Ni bai, zugez? Bai, hau da, askotan nire ansiedaderen sensazioa, hau izan da, basikamente. Eta azkenengo pelikula ekarri zuena, eta hau ikusi ez dut, baina komentatzen atjugea, da kaso bitzena, Frantziar estatuko pelikula bat da, eta 95koa. Da Gorrotoa. Lain. Ez dena esan den frantsesez. Lain, ez? Lain, vale. Bueno, Parisio kanpoaldean kokatuta, Lain, edo Gorrotoak, tentsio eta mugimendua dakar historio osoan zehar. 3 lagunek 24 orduko bidea egite dute eta denborak bere kontra egiten du lan denbora guztian, ez? Zortziko bastoaren antzera, gaizki ulertuak eta egoerak abiadura handian geratzen dira. Eta ez dago pausarik eta dena une batez alda daiteke. Naren sensazioa dago denbora guztian, ez? Bai? Bai, Esangot, Gorrotoa pelikulak zortziko bastoren azkartasuna eta mugimendu etengabe eslatzen du. Naiz eta tarot karta honek normalean aukera eta progresio positiboa dirazi. Hau da, honek ja esaten dugu pelikulan ez dagoela progresio onerako progresioa, sino igual, hain zuzen, kontrako ez, alderantzizko bastoia, zitzeten hartuko bainake. Kaso betzen filmak, ordea, mugimendu azkar horrek nora eramaten gaituen aztertzen du, sarritan kaosaren erdigunera. Zortziko bastoiak esaten dugun bezala, gertakariak bata besteren atzetik gertatzen dira, geldialdirik gabe, eta momentu batetik bestera bizitza alda daiteke. Pelikula hontan egun bakar batean kokatzen da narrazioa eta protagonistak diela Vince, Javert eta Said, Pariseko auzo txiroetan dabiltza lagun baten ospitaleratzea eta istilu polizialen ondoren. Zortziko bastoren antzera, filmen ez dago atxedenerako demurarik, dena mugimenduan dago. Pertsonek egoera batetik bestera jautze egite dute eta une bakoitzean errealitatea gero eta gehiago tensionatzen da. Bastoiak bezala protagonistak helburu konkretu baterantz doaz. Etsimenezko erantzun bat bilatze injustiziaren aurrean. Bai, oso soziala den pelikula bat da. Eta askotan itzeten dugu ez, abiaduraz, mugimenduaz, eta pentsatu etekin zerbait da, mugimendu hori azkarra denean eta kontroli gabe nora garamatza. Aldera sona da ez, bihurtzen denean zikliko zortzi hau, osea, muga bat izan beharrean, ez? Luzatzen doanean txikle bat bezala. Zerke egiten zaitu gaiztua beti zorrotza, garratzak zure hitzak, zenbat laino beltz, esarkada bat behar duzu baina kiratxa, jasan ezina da, bakarrik zaude, begizuloak, malkotan errua ez duzu inoiz bilatzen zure etxean, segizuloan, ilunpetan ikuste zein omen da, zure zauria. Dana ematia, dakartau batez ere. Dena ematea estutzea zeren bukara dator. Emaitza dator, ez? Bai, eta klabean ustez kartonena pixkatoi da, ez? Momentu baterako, eta uste igual bastoiekin gertatzen zerbait dela, ez? Osa, une konkretuak gauzak modu batean bideratzeko momentu zehatz batean eta modu zehatz batean, ez? Baina ze gertatzen da, hau luzatzen denean, hain zuzen ere, eta orduan ze gertatzen da berez kartonek daukan fokuarekin, hau da, gauzak egin daitezke mugimendu honetan fokua galdu gabe honen energia luzatzen baldin badugu. Erantzuna da ez. Argiki ez. Spoiler, ja jabukatu dugu gaurko saioa. Ez que, a ber, serio, oza, iten dizuna ansiedadea kakatu, zuzelian. Bai. Osa, bai, fokoa galduta eta velozia honetan, itentzea hil. Bai, netzako hor, pixkatera manda militantzia testu ingurutara, eta bar, Mariluz Esteban gogoratzen dut, pixkat hitz egiten ez, gauzak egitearen inguruan, eta ekintzak eta aipatzen zuen, bere kasuan feminismoaren gorakadaz hitz egiten zuen, ez da nola feminismoak gauza asko lortu ditun, pino
gauza horiek batzutan ez egite horretan eta ekintza horren beharrean ze puntura arte hartzen ditugun, esaten ditugun gauza guztiak. Edo, ez, zertarako ari garen guztia egiten, hau da, zein da honen helburua, ez? Batzutan sartzen gela dinamika horretan, gurpil horretan, imaginatzen du hamster baten gurpila bezala, bai? Eta benetan hausun hartu dugu, ez, honen guztiaren inguruan nahikoa eta alderatzen zuen, ez, igual bere militantzia garaia gazteagotan, eta gaur egun berak ikusten ditun gauzak, pixkat kontraste bezala, esaten, honen inguruan hausun hartu beharko genuke. Aipatzen zuen adibidez gaietako bat zen, adibide bezala, feminismos hitza, ez, zabaltzen hasi zela, feminismo esan beharrean, feminismoak pluralean, eta jende asko erabiltzen zuen, eta berak esaten zuen, askotan nik hitz egiten unean jendeakin, zergatik feminismo, ez zegoela benetan hor atzean diskursorik, ez, eta berak adibidez aldarrikatzen zuen, pertsonala zela, ez zuen esaten zertan esan bertzela feminismo, ez berak esaten zuen, bere ustez aterki bat zela, eta niz desberdin, ez, pertsona desberdinak izan, zegoela, ez, egitura, muin komun bat, eta iruditzen zitzaiola esan daitekeela feminismoz, baina zergatik, ez? Eta hor askotan egin eta esan eta zaizer, baina benetan ez, hausnarketarako denbora badugu. Ostia, da galdera ona, gero baita ere esango dizut, niretzako eta ez da, ez ikusten edadeismotik amentzat, baina segundaztea dinetan zauden baitare, como velocidade galatu egiten diela, eta baitare sosego eta guzti hau hori niretzako adinarekin zoaz eskuratzen perspektibaren kondu eta guzti hau. Ez esaten jende gazteak ez dunikan perspektibekan, evidentemente badauka, baina bizipen atletikan, haian bizi etapa horretan, gauzak era askoz ez dakite, intensidade handiagoz biratzeko, eta ez, orduan baitare zure gorputzan era desberdinen impactatzen du probablemente, ez, borrokatzen zabiltzan horrek, eta orduan baitare velozia esartzen da, eta baitare intensidade altuago bat, ez. Ezakit... Beak planteatzen zu moduan, gero beste gauza bada, beakin ados gauden, ez gauden ados, binen beak planteatzen zu moduan zen, militantzia egiteko modu desberdinen inguruan hitz egiten zuen, ez, eta nola, lehen testu batekin egon zitezken hilabeteak biltzen astero, eta testu horri buelta bat eta beste buelta bat, eta honekin ados gaude, hau eta beste beste batzut, eta gaur egun dela kontrakoa, ez? Osea, gauza bakoitzan eta uste dut hor, gure egungo, ez, gizarte azkarrak eta inoiz izan ez ditugun sare sozialek eta arrilek eta bat eta bestearen atzetik eskatzen diguten berehalako, ez, erreakzio bat, eta askotan ere gaina iritzi bat izan behar izateak denaren inguruan. Hori da movida bat, En plan de, entatu zeazak izertaz, ze iritzi? Bai. Ostia, ni oitu nago botatzera, komoa, pues hau usted, baina ez oso serio hartzeraren ere burua olakotan. Hau da, nahi dut izan aukera iritzi bat izan, eta gaina gero iritzi horik kontra esantzekoa. Gizu, baina igual batzen oso serio hartzen dugu guk, eta besteek ere gure hitzak ez. Eta testu ingurua daudela igual ere. Osea, gauza da lagunta alde batian, ez, esaten zuen iritzi bat, eta beste gauza bada ja, bueno, pues beste dimentsio bat hartzen du bidea. Zamadien badut tweet bat, edo berdin zaitez, post bat, okurritzen zen lehenengoakin, posizionamendu batekin, segun ere nor naizen, nosketa jende jarraitzen naun, eta guztia ezakitzak, baina sortzen den dinamika, ez? Bai, zalantzia, ze gero baitere, osea, ez detengo defensa bat de decir, como, bueno, revisatzen momentuko iritzi bat, ez aizer, haulako jende bat baitula jarraitzaile pila, jo que se Instagramen edo Twitterren, eta bueno, zure iritziak kontun izan, zure testu inguraren parte dela, zure hautsak potentzia handi bat izatea, eta agian baita erantzukizun handi bat gazula horrekiko. Ez dela, como, bueno, tenia un día así, eta de repente bota, eta ez dela horren simple, es como, bueno, bazuk, baina balima gaude, ez, jo que se, etxe testu inguru batean, ez, konfiantzazko jenderekin tabar, eta ez leku publiko batean diskursoa sortzen, diskurso bat zeina gero, ez, ondar politikoa salto ingo den, ostia, bai, oza, itzein dezango lasai, jakin dere, ez egura zerta izan iritzi bat beti. Osa, nik... Eta batzutan, eta pinpixkatingo dut, hola, egamen eta gertu izan zaigu, komunikabideetatik zerbait gertatu, eta nahi dute, ja, ez, guk zer diogun honen inguruan, ja. Eta gauza batzuen inguruan, igual honen inguruan ez dugu zein taldean, ez daukagu oso argi, ez, bat edo beste, eta behar du izan bere alakoa, ez, orduan... Zalantzi gabe, eta da, como, ostia, zaintzaren logikatik nahiko urrun dago, zeren, adibidez, hemen komunikabideak ezin konturatzen gauzatetaz dela haiei daude soldatapean, eta herri mugimenduak aste dut ez daude soldatapean, ez egia da, eta ez dituzte denbora berdinak, eta askotan behartzen dituzte izatera, ez, sortzera diskurso azkarrak, erantzun azkarrak emateko estrukturalak edo egiturazkoa dien indarkerien aurrean. Ez, diot, enegarren eraso homofoba gertatuko balima da, maitiak, bada garaia zuek izateko ere bai diskurso bat horren ingurukoa, eta zuek erreproduzitzeko, eta emateko denbora bat egiteko gero erreportai bat gai honen inguruan, aste betera publikatuko dena, ez? Baina ez, atzo gauean gertatu eraso homofoba, gaur eguerdirako behar dugu albisteitan egotea testigantza bat irakurketa sakon bat horren ingurukoa. Ez? Ostra, hori da pixa perversoa.
ere bai. Eta nahi zalantza sartzen batzutan, ez? Zalantza ze puntu arte sartzen gan konturatu gabe dinamika hauetan, ez? Hau da, gaudenian hamster honen gurpilean, ez? Ja, denan inguruan iritzi bat behar dugu, gure buruari eskatzen dugu iritzi bat, ez? Momentuan, eta ni badaude hainbat gai, bezakidala oso ziur, ez? Entzun behar dut gehiago, eta behar dut, ez? Beste pertsona batzun iritzia jakin, eta igual nik bino gehiago hausnartu duten, edo lan egin duten pertsona batzunez iritzia jakin, jakiteko nun nagon, alde batean bestean, edo agian iritzi desberdina ditudan, segun eta, ez? Bagian, superadoz durekin, eta agian, justo esaten duzun honi erantzuteko urrengo gonbidatu ekarri dugu, bai? Napolita, artea fusia jantzita, agian hau ere. Napolita, artea fusia jantzita, agian hau ere, ez da soilik musika. Fusiaren esklabu omen naiz, baina esklabu banintzen handik, aretzoiek askatuko nau. Fusiaren esklabu omen naiz, baina esklabu banintzen handik, aretzoiek askatuko nau. Zinagizu, ez dara izango erreza, hau egiten, nire unak odoletan, galtzen dira zaborretan. Zinagizu, ez dara izango erreza, hau egiten, nire unak odoletan, galtzen dira zaborretan. Andu Martínez, Bartzelonan exiliatutako asteiztarra. Zuzenbidea ikasi zuen eraldaketa tresna baliagarri izan zitekelakoan. Hortan dabil gaur egun Las General elkartean, ikuspuntu juridikoa txertatzen sexu langileen eskubideen defentsan eta genero eta sexu indarkeria pairatzen duten emakumeen eskubideen abordaian. Etxebizitza eskubidearen aldeko mugimenduan dabil ere Bartzelonan, borroka legalaz aratago sindikalismoak izan dezakeen garrantziaz konbentzituta. Ongitore alderantzizera, Andu, zer moduz? Oso, Andu, mi esker, gobiatzeatik. Bueno, hasi horretik beti gure galdera protokolarioa daukagu zuretzako, ze harreman daukazu derratarekin? Bueno, ja, lehen aipatu dizuet pixkatola auto-record, oso arrotza, ez dut ezagutzen, eta nabil pixkat ateak irekita. Eskaintzen diatzuten. Bale, galdera batekin hasi nuke dela, nola dara mazu azken urtetako abiadura, velozidadea, azkar bizitze hau? Berez, gaizki, aipatu zuen gaiaren lerroa jarraituz, belako guztiz hausnarketa sosegatu edo gauzak ganoraz hausnartzeko gaitasunaren kontra dijoan ritmo bat. Bereziki hori, nik uste dut, bai gaur hitzen egun gaiaren inguruan feminismotik edo politikoki ere, azken 10 urtetan eman diren aldaketa, psikopolitiko aldaketak, eztabaida konstanteak, gertakariak izan diela frenetikoak. Bai, nik ere badu sensazioa, nolaite hori gero eta azkarragora eramaten gabiltzala edo eramaten dabiltzala, ez? Osea, maila politiko nadibez gauzak dia notizi gaur eta gaur gauerako ja ez, jaba ez zerbait notiziena, ez? Gubak hau sensazioa gauzak ero eta azkarrago da zela, eta mugimendu horren erdin erakik hartzea, iritzi bat izatea, esan duen bezala. Gertakarik perspektiban ikustea zaila dela, eta kasu asko behar dute perspektiba, eta behar dute denbora, eta behar dute sosego, eta behar dute ez dakit. Guztiz, bereziki eraldatzeko grina edo asmoa dugun pertsona edo militanteek behar dugulako gauzak ondo aztertu, gero tresna eta erraminta zehatzak eta egokiak plazaratzeko, beraz, da guztiz kontraproduzentea zentzu hortan. Bai, aipatu dugu ez, pixkat kartonek adirazten dula mugimendu azkarra eta nola hau islatzen den gaur egun daun joera edo dinamika batekin ez, eta ze arrisku uste duzu izan ditzakela ez, azkarregi erantzuteak gatazka baten egoeran ez abusutzat hartzeko orduan, adibidez. Berez, hori, azkartasuna aratago esan nuke, azkartasuna lotzen dugu askotan emozioen zentralitatearekin, olako dena impulsoz edo dena bisteralitate batetik egitearekin, eta horren arira izaitek nahiko
mugakorra edo pixa problematikoa, azkenan hartzen duelako, pues, berezik hori, pues, sexu edo genero indarkeri kasutan, zentralitate guzti hartzen duelako minak edo bakoitzaren esperientziak, ez? Eta orduan horrek, pixkat, ez du albidetzen ez da behi da serio bat, edo serio baina hobeto esan da, lasai bat, azkenan edozein kritika ulertu ditekelako ere pertsonaren sentimenduen kontrako kritika daten moduan, eta beraz, horrek askotan eragiten du ere biktimatzat aitortzeko nahi eta nahi ez bakoitzaren esperientziak exponitzea publikoan, horrek ere eksposizio horako bete behar bat, eta gero ere pixkat kentzen digu beste hori objektibizatzeko aukera abordatzeko orduan. Nahi dugunean pixkat planteatu nola abordatu kontu bat, pixkat sentimendu gartzen duten estendaitate osoa, objektibizazio ulertzen da larritasunak kentzen ari digun moduan, eta ez da hola izan behar nahi eta ez. Orduan, aipatzen zu, guk igual interpretatzen genez, tarte bat burrengo gadera inzuzen ere zen ez, pixkat nola lagundu dezaken tarte bat hartzeak ez, justizia eraldatzaileago batean, eta igual horren beste ez da, esan duzunagatik, ez? Azkarrik egitea, baizik eta nondik egiten den, edo? Bai, berez, helburua edo esatu duzun, kartaren helburua, edo, gure helburua litzateke, biktimaren erreparazioa eta erasotzailearen eraldaketa, ez? Beriz, gizartan txerta dadin, beste ikuspuntu batetik eta beste jokabi batzuekin. Beraz, horren aurka askotan, edo hori bermatzeko askotan behar duguna da, egoera batzuk objektibizatu eta bakoitzari eman erantzun zehatz bat, batzuetan izaiteke juridikoa, beste batzuetan da mediazio bat, beste batzuetan da, milak abordatzen modu ez. Beraz, askotan, minetik politika egiten dugunean, edo esperientzia oso konkretutatik, edo individualetatik, hoiei balioak endu gabe, kontua da, kritikatzen duguna da, hoien zentralitate osoa. Zen horrek, pixkat, kentzen digu tresna batzu aktibatzeko gaitasuna. Zen, tresna asko ikusten dira, diela, minori balioak entzen duten tresnak, edo pixkat erlatizatzen duten tresnak, eta hori azkenan pixkat oztopatzen digu prozesu askotan eraldaketa serioak ematea, eraldaketak ematea. Eta esango zenuke justizia, gaur egun indarren dagoen justizia mota gehiago zentratzen dela minean... Ez hain beste, abia punta izan behar da, bai justizia guztiz, ez du inolare strukturalki jorratzen kontua, baizik eta beti egile biktima logikan, kasuzko logika, eta hainbat ideia jartzitu mai gainean guztiz problematikoa dienak. Azkenan, planteatzen du bai egilearen, indarkeriaren egilearen zigorraren proportzionala izango dela biktimaren erreparazioa. Planteatzen dugu ere estatua dela indarkeria horiek kudeatzeko edo mediatzeko aparatu neutral bat, kasakoetan epaileak. Eta gainera ere kentzen dio gaitasun askotan komunitateei abordatzeko gatazka horiek, modu batera igual ez duen hainbeste salto egingo, zigor araudiak ematituen salto horietara ez dira, zigorra, gizarteetik kanporatzea eta beste dinamika guretzako oso problematikoa direla. Eta orduan zer proposatuko litzateke kasunetan antipunitibismotik barkatu? Berez, antipunitibismoa hori da feminismoaren alor bat, edo adar bat, plantatzen duena lehenbizi pixkat indarkeria, emakumeen eta sexu disidenten ongizatea aztertzeko orduan, pixkat kentzen dela zentralitatea edo ez duena hartzen indarkeria matxista, indarkeria ulertuta hori, indarkeria fisikoa da sexu indarkeria, indikadore bakartzat moduan haien ongizatea aztertzeko. Orduan, ze plantatzen digu, jartzen bai gainean beste problematika batzuk edo beste diskriminazio batzuk, dira, etxe bizitzaren arazoa, prekaritatea, izan daiteke okupazioaren kriminalizazioa, progresiaren kriminalizazioa, eta plantatzen dizkigu ere horiek jorratu behar diela emakumeen ongizatea bermatzeko, ez bakarrik indarkeriaren gestio propioa. Eta aparte ere plantatzen dituena irtenbide batzuk ez dienak soilik penalak. Zigor estrukturatik aratagoko irtenbide batzuk, beti ere hori gure mugare izan behar dienean, emakume pertsona erasotuaren erreparazioa eta krimen hori, ez bakatu krimena, erasori egin duen pertsonaren eraldatzea. Ostra. Itzpotolak dira. Ez, bai, noski.
hori punitivismo esaten duguna esatea dela mugimendu bat zeina zigorrean oinarritzen den biktimaren edo erasoan jasan duen personan erreparazio moduan. Gaur lantzen ariaren kartak energia metatu bat askatzea simbolizatzen du ez, gauzak bizkortzen diren une hori. Ez, demagun zerbait gertatu da, gu bion artean, gu irun artean, eta bapaten estanda hori gertatzen da ez. Errealitatean ere askotan orbanakoek metatzen duten frustrazioak estanda egiten du. Zure esperientzian ze tresna praktiko aplikatu daitezke estanda, ez, hori deflagrazio hori, emankorrago izateko eta mendeikoan zein justizia zigortzaile edo punitiboan ez amaitzeko. Hori, pixkat lehen esandakoen ari da, esango nuke beharrezko dena dela testuinguru on bat edo frustrazio hori, grin hori edo min hori behikulatzea tresna zehatz batuen bitartez. Osea, hemen arazoa ikusten dugu dela espontaneitatean hortzen garenean edo bakoitzaren moru edo frustrazioak erantzutera soilik mugatzen garenean. Orduan, hemen garrantzitsuena da, edo praktikoa esatea zaila da, baina berez komenigarriena da protokolarizatzea, estruktura bat ematea, nolabait gidatzea prozesu guzti hori, zeinetan alduzun ere guztartu, frustrazio min hori, azkenan erreparazio bide bat ere, min hori kentzeko modu bat da praktika hauek, baina aldi beren ematea zentu bat, edo ematea zuzen, direkzio bat, horretik harta oso egokia da. Claro, esaten dezunean hori ez, protokolizatzea eta ez, ematea norabide bat guzti honi. Euskal Herrian gertatzen ari da azken denboran, azken hilabeteetan eta ezagutzen ari diela edo eta testigantza gehiago emakume askorena erasoa jasan izan dituztena bizitzan zehar eta zalantza da nola jaso daiteken min hori dena eta nola reparatu daiteken, zeren orain sare sozial digitalen bitartez ezagutzen gabiltza kasu asko eta asko zeintzuak materialki ezinezkoa den jasotzen ari garen errelato guzti horiek jaso eta erreparatzea, ez? Dagon min hori erreparatzea, orduan nola indeteke horlako fenomeno baten aurrean zera indezakegu, zeren evidentemente komunitate abstraktu digital baten bueltan gertatzen ari guzti hau. Bai, hor badaude esperientzia oso interesgarri batzuk, ni orain Bartzelonako esperientziatik nator gutxi gora bera, eta berez plantatzen duguna da batetik, abordatze komunitario hori, beste problematika batzuk abordatzen dien moduan, etxebizitzaren arazoa adibidez, sortzea antolakunde edo sindikalismoa, baino honen inguruan hau da, jorratzea, estruktura bat ematea, gatazka, bai abusu, bai indarkeria egoerak lantzeko. Hau da, izan daiteke, hortan espezialitatutako entitateen eskutik, elkarte hau egon behar dira oso errotuta ez, komunitate hauetan akonpainatzeko, prozesu hauek laguntzeko, eta estetik ere albidetzea prozesu horiek eman daitezen komunitate zehatz horietan tresna hauek publikatuz, edo gida moduko batzuk publikatuz, prozesu hauek pixkat ere alduntze batekin etortzeko, komunitate horiek ere alduntzeko prozesu hortan, beti profesionalen laguntzarekin. Edo hori da pixkat Bartzelona edo bentsat Katalunian eman dien oso esperientzia interesgarrien adibideak. Herri mugimenduan eman dien eraso batzuk lagundu izan dira elkarte zehatzatzen gandik edo gida propio batzuen bitartez. Vale. Hemen, barkatu. Justo hitz egiten eginen ez, honekin guztiakin ez, karta honek aurrera jarraitu eta energia hori dauka pixka bat, baina askotan, eta igual zut planteatzen zuen tokitikan ere ez, hausnarketa baten beharra dago, eta badago, zergati batzuk ez ikustearen beharra. Hau da, askotan, eta igual ezakit abiadura kontua den, edo minaren kontua ez, baina nondik egiten dugun horren arabera, galdu dezakegu igual iparra ez, zertarako egiten ari gara ez, nik nire minetik nahi dut ondorio batzuk, berrintzait mendekoa den edo nahi dut ez, hau ez, hemen ondorio bat egon dadin zehatz bat, eta agian aztu dezakeguna da ez, zertarako nahi dut hau ez, hau da, bade osongi emaitza konkretua dut, baina non dago honen inguruko ez, hausnarketa sakona, justizia edo erreparazio prozesu batean. Bai, han nietzako garantitxuna da, pisua ezkentzea min horri, edo min hori erantzun bat eman behar zaio, eta min hori plazaratzeko modu bat egon behar da, baino lehengo kritika edo behintzat pixka problematiko ikusten duguna da, zentaitate oso hartzea min horrek askotan,
ekartzen delako dinamika bat, autorreprodukzio dinamika bat, komunitateare pozoindu dezakeena, sortu daitezkenak, komunitate horien desegitea, impactuak oso anitzak izan daitezkela, beraz, minorri beste bide batzuk emanez, edo minori lagunduz, ez hori komunitate horien parte den jendearen eskutik baizik eta beste profesional batzun eskutik, eman daiteke transformazio bat, edo behintzat, minoren plazaratzea pixka izan daitekeena eraldatzaileagoa edo behintzat ez hain individuala izik eta impactatu dezakena modu positibo batean bai komunitate hortan, bai ere erasotu duen pertsonaren bizitzan zen azkenean gure antipunitivismotik plantatzen dena da ez ditugula nahi pertsona hauek gizartetik kanporatu automatikoki baizik eta plantatzen da, feminismo honek plantatzen dena da, ambizio handiko kontua dela, eraldaketan sinesten dugula, eta gizartean eraldatzen dugun moduan ere, pertsona hauen jokabidea eraldatu dezakegula, eta izan behar da, pixkadori da helmuga. Horren dela gutxi entzuten aberdinak kristokar hasi ez, LGTB fobian inguruan eta hitz egiten zuenean, nola ezin genero hori momentuko erantzun azkar eta zigortzaileetan, zeren gu baitare badako proiektu politikoa, zeinak barren hartzen du jendarte guztia, eta baitare kontatzen dugu erasoak egongo diela, eta baitare erasoa eragiten duten personaekin lan egingo dugula, zein gizarteratzen sinisten da ez, argiki noski baietz. Tarot karta honek, bidaia edo komunikazio azkarra irudika dezak ere bai ez, zure ustez, handu, gatazkaren konponbidean komunikazio zuzena eta entzute sakona, nola uztarra ditezke gaur egungo sare sozialen garai azkar, bizkor, zoro honetan ez, zinetan guztia den orain eta ja. Nik ustean, hasi behar ja behingoz, zaila da eta pixkatora idealista, impunatzen guztiz espazio hori, Twitter eta holako espazio azkar eta ez dute inungo, ez dute zer elikatzen, ez dute eztabaida serik planteatzen. Eta zegatik, azkenean, ni uste dut, eremu simplifikatuetan eta oso diskurtso errazetan guk ez dugula irabaziko, izan ere, bai fasismoa, bai eskuinak askoz ere gaitasun hobea dauka termino simpletan komunikatzeko eta haien diskurtso errazak saltzeko. Beraz, gu emar dugula apologia bat, eztabaidarena, emar dugula apologia matizena, emar dugula apologia bat zalantzena, eta adibide praktikoa jarriz, pixkat nik egingo nuke deialdi bat ere, aldentzeko individualismo hauetatik edo aktivismo perfil hauetatik zeinetan ekiten diren edo pixkat aztopatzen diren eztabaida prozesu kolektiboak. Askotan salaketa hauek edo askotan iritzi emate hauek ematen dira individuotatik edo pertsonitate zehatzen gandik eta horrek ematen dira erantzuna koiuntura ematen diren gertakarei oso modu azkarrean, baina ez dute atzetik ez eztabaida prozesurik, ez matizen kontra jartzerik eta beraz Engonok aldarrikapen bat, emabardien erantzunak, edo politikoki emabardien erantzunak, esamardiela beti, kolektiboan, antolakundetatik, komunitateetatik, eta pixat aldentzea, aktivismoak ekarri digun perfil, individuon perfiletatik, horrek azkenan, pixat zapusten duelako, eztabaida serio bat, ere esatzidakoan, bakoitzaren ego kontuak, eta pixat, nahazten da pixat, eztabaida elika, hobe bat. Ez, justu aipatuzun zean ez, ustezu gaur egungo dinamika batzuetan behintzat nabarduren, ez, edo nabardurak galtzen ari garela edo aidiela pixkat lausotzen hau da ez, sortzen dela ez dut alde edo kontra esan nahi, baina ez, pixkat ez, polarizatutako posizionamendu bat. Bai, guztiz, eta bereziki ez dela ikusten aukera moduan, lehen esan duzuten moduan, hori ez daki, iritzi erik ez izatea, edo behintzat iritzi hori izango dugula esatea, baina behar dugula prozesu bat jakiteko. Egon diren azkenengo gertakari askoen aurrean plantatzen dena da, hori Twitterra komunikatua egunean bertan, eta guk askotan ospatzen dugu, kolektibo asko esatutela, daukagu gatazka gure barnean, eta behar dugu itxi kolektibo denbora batez, ez zabidatzeko parea gauza, eta negotia prozesu batzuk oso interesgarriak, zeinetan amaitzuten komunitatea indartzen, iritzi askoz ere, nabardura gehiagorekin plazaratzen.
Claro, gero hartatzen dena da, zirko mediatikoak eta telebizio velozia guztionek baitare herri mugimendutako politikan bertan egiten dula sensazioa sortzea de hostiak eske gelitze bali manez desagertuko naiz, gelitze bali manez ezingo diet erantzun gertatzen jungo dian gauza guzti eta orduan kapital politiko atero galdu egingo dut. Eta orduan izaten da zaila, geldialdi hauek egitea dela ja herri mugimendutan baina baitare bestelako arlotan esan guri gertantzen nahi zego baitare, como hostia, norabida pentsatu nahi dugu ondo, ze testu inguru aldatzen ari da oso azkar, eta gabiltza, gure lanean pentsatzen, hostia, pues igual beste marko batzu zabaldu behartu eta esatea, jaske, nola delituko, ja dago proiektu ekonomiko atarretik anez, baina nola egiten dizu gelditzearena eta errepende esaten hostia, galduko eta referentziali eta ez da izer, pues hori politikoan ja da zer esan ez, denean militantea. Zaila egiten zait hori planteatzea eseroski, baina da oso interesantea esperentzi positiboak egotaren inguruan, zeinetan kolektibitatea eta komunitatea taratzen den indartua guztiz. Hori guaia dentzutea esan. Bai, nik esan nuke zentzu hortan, hori, zer den kapital politiko zein den gure helburu, ez? Azkenan, askotan galtzen dugun trena izan daiteke aktualitatean gure iritzia entzun ez izana, edo egoera baten inguruko gure iritzia jendeak ez ezagutzea, edo azkenan, zirko mediatiko hortan parte hartzea hori galtzea, ez? Baina azkenan, amorru hori edo grin hori enfokatzen badugu, adibidez, kolektibo batean eraso edo gatazken inguruko abordatze protokolo bat montatzera edo horren inguruko tresnak bilatzera, igual momentuko lehenengo latu hori ez dugu, gurekin halko du edo nos pasa por encima, ez? Baina horrengorako ja ez, eta hor ematien prozesuak egituten asko indartu kolektiboa eta erreferente bihurtu zaitezke eta beste kolektibo batzuk inspiratu, eta horren hola pixka de peluzera edo pertainera begira benetan nik aldarrikatuko nuke sosegu hori. Ni hor lehen aipatu zu pixkat batzutan ez, gatazkak kudeatzeko bidean gatikan eta hola, ez bakarrik ez, gatazka sofrituten pertsona zuzenean, baizik eta komunitatea bera ez, pozoindu daitekela ezakit, zuen esperientziatik ez, zuek indituzuten mediazioetan edo, zeintzuk izan dien ikusi dituzuten onurak da adibide praktikorik edo jarri zen ezaken? Bai, bere ezan hori, Bartzelonan generan hasi gara duela hori, azken kurtsoan prozesu batzuk aurrera eramaten, zeinetan ja parte hartu dugun, 6 kasu edo kontatze ditugu, eta horietan ikuspuntua lehenbiziko gure jarduna objektibizazio prozesu bat edo behintzat kontzeptualizazio prozesu bat, hau da, gertakari batzuk aztertu, esploratu, eta horiek ze kontzeptutan sartzen diren, izan daiteke indarkeria zehatz bate bandela, izan daiteke desabantaila edo diskriminazio egoera bate mandela, edo izan daitezke gatazka bat dagoela bi pertsona edo bi aldeen artean, horretan ematen dela gero, genero asimetria bat, edo horri kontuan hartzen, manditezken intersekzionalitatetik, bestein bat asimetria edo kultura misogino eta bar. Beraz, behin kontzeptualizazio hori egina, egiten duguna, irizpide batzuk aztertu, jakiteko zein den biktiman eman den impactua, zein den ere erasotzailearen gaitasuna edo potentzialitatea eraldatzeko, zein den bere diskurtsa gertatu denaren inguruan, eta bar. Eta hirugarrena, ze komunitatean ematen den eraso hori, ea komunitate horri badaukan kohesio bat lantzeko gatazka hori, ea eman den rumorologia, ea eman den bando dinamika bat gatazkaren inguruan, eta hori kontuan hartuta, soilik esploratze horrekin komunitatea ikusten du bere errealitatea abordatzen ari garela, eta orduan guk egiten duguna parte hartu arazi komunitate honetako jendea, izan daitezke gatazkan edo gertakarietan eman paper bat daukaten pertsonak, erreferentzia soziala daukaten pertsonek, kapital gehiago daukaten pertsonek, bando edo rumoretan parte hartu duten pertsonek, eta haiei espazio bat eman bakarrik jen esperientziak aipatzeko eta pixkate haien komunitatea zaintzen ari garela erakusteko, ematen dela komunitate horren indartze bat, edo indartze bat baino desegite hori ekigitea, ez? Azkenan askotan ematen delako desaktibazio bat, bereziki kontestu
politikotan, asambladetan, gaztetxetan, dinamika horrek erretzen du guztiz asamblea, eta azkenan ez gaude ere momentu batean olako militantziak desaktibatzeko, beraz, egiten duguna pixkat zaindu, komunitate hori ere funtzionatzen jarraitu ezan. Eta baino, oin arte, izan dituzuen esperientzia positiboak, ez? Lortu duzue, uneko unean, behintzat komunitate hori izkaiztez egitea, eta... Bai, esango nuke hori, lehen esan bezala prozesuak oso geldoa dira, edo behintzat aldarrikatzen dugu gainera izan badiela oso pixkanakakoak, bereziki lehenengo puntu baten askotan mesfiantza asko dagoelako, azkenean oso luzerako prozesu bat da, beraz, oraindik ez dira prozesu horiek amaitu, hori kurtso hontan hasi ditugulako ja praktikan eta publikoki egiten, baina orain arteko esperientzia oso positiboa da, bereziki eman delako gizon, kasu hontan gehiena gizona direlako ez guztiak, baina erasotzaileen ardura prozesu bat, eta hori ja horrek desblokatu ditu pila bat, erreparazio bide, desblokatu ditu ere oso elkarrizketa interesgarriak, eta bereziki desblokatu ditu ere gizon horien komunitateengan aldaketak, askotan karikaturizazio prozesuak eman dienean, gizon horrek aitortzen duenean ardura bat, nahiz eta matiz asko gero egon, ematen da ere gizon hori defendatu duten pertsonen, edo komunitatean egon dien pertsonen aldaketa bat, eta horrek, ere esperantza ematen du, itxaropena, jarraitzeko haiekin hitz egiten, eta hori, pixka prozesu oso lasai bat aurrera ematen. Nik, hola, pixka zu entzun da, bai etortzen da, igual ezagutzen ditugun beste dinamika batzuk, asko dira ez, epen motzera ematen dutela erantzun bat, eta azkarra dela, bino ez dutela, hain ez, gerora edo ez, epertain luzera, ez da hola planifikazioaren bat, edo ez dela ikusten ez, arago, eta behintzatuzuk esan dituzun gauzetan entzun da eta hola ikusten dena ez, badagola ere, ez, honekin gerora zer, ez, badago beste hurrengo pausu bat, nola baita esateko. Egia da hortan, izan dena oso zentralitate guzti izan du ere pertsonak edo gatazka hauek eman diela inguru politizatuetan, edo behintzat afinitate politiko minimoa dagoen ingurutan, beraz, erreza izan da, eman digulako hori guri zilegitasun bat, autoritate moduko bat, prozesu hori eramateko gure terminotan. Kontuari, igual, gizateratzean, eman behar diela oraindik diskurtsoaren aldaketa asko legitimatzeko gure parte hartzea, epaile edo sistema judizial guztiaren parte hartze moduan. Ez dugu nahi arbitro batzuk izan, baina bai nahi dugu euki gaitasuna konbokatzeko erasotzailea eta izateko prozesu bat serioa berarekin, baina hortarako ez dugu nahi zigor bat jarri ez bat etortzen gure prozesuetako saioetara adibidez. Da pixkat ere dijoa eskutik gizartean ematen eztabaidak eta horren kontzeptu aldaketak eta pertzepzio aldaketekin. Inoiz mediatu duzue politizatua, herri mugimenduetan ez da bien jendearekin, izan duzue kontakturik horrelako prozesuaren batekin, horrelako gizon eta emakumeekin? Bai, izan dugu, bereziki kontestu artistikotan ematen diren erasoekin eta abar, ez diela guztiz kontestu politizatua, baina badaukate igual sentsibilitate moduko bat, edo badaukate behintzat bokazio bat gauzetatik aratago ikusteko. Ikusi dugun oraingoz abordatu ditugun kasu politikoki kanporatuena edo liratezke artisten munduan eman diren inguruan. Eta hor badagoelako ere konfiantza bat gure elkartean prozesu hori egingo dugula berme batzuekin eta bar. Eta, galdetu gara ez baina aztuen zait. Txertan. Nire etorrentzai berri osaltoitea, esantzen unetik zuek espazio konkretu batzutan edo dituzte lanketak eta hola, zaila egiten zaikio saltoa egitea beste ze handiagotara edo lehen aipatzen genuen sare sozialak azkartasuna ze puntura arte daukagun, hori ja errealitate bat den, errealitate hori nola aldatu daiteken, eta etortzen zaita adibidez, justo ez, dinamika batzun inguruan, salatzearen dinamikan inguruan eta hola, Nerea Perez de las Herasek intzun elkarrizketa batean hausnarketa bat, oso, ez, zalantzati, gozen inguruan, justo esaten, oiez, nik oso batzuk uste dut, aipatzen zituen ez, uste dut hau egin behar dela, beste egin behar dela, baina beste batzutan ere nago entzuten, eta ez daukat argi eta ez dut zertan, ez, ze bat eman behar, bino gero hortikan eta badakite gelaitze egiten justo ez, figura mediatiko bat eta gero hortikan, baino ateratzen diren rilak, gero Instagramen topatzen dituzunak dira afirmazioak demo guztian, ez? Orduan nola bait desitxuratzen denez askotan igual badagola gogo bat, hainbat, ez? Pertsonen partetik edo beste dinamika batzuk egiteko edola, bino bideratzen den azke, oso Bai polarizatzera dikoa emozioa denbora guztien. Nik esan nuke hori dela
koiuntura soziatzaten ondorio zeinetan eman zaion ere garantzi guztia edo hartu duen indarkeria hitzaiteko orduan zentralitate osoa bakarrik kasu mediatikoak. Eta horrek esan nahi du ere, ematen indarkeria kasu guztiak direla kasu publikoak, Twitteren azaltzen direnak, claro. Eta hori pixat azkenan gezurra da, zen aparte hori estadistikoki gezurra dela, abordatzeko prozesuak hasteko orduan oso gutxi daukate kolektiboa atzetik, oso gutxi daukate proiekzio publikoa atzetik, eta hori askotan aparte guretzako positiboa dela, zen albidetzen digu lasaiago lan egitera. Ez da, pixkat ere horrekin nahi dut kontrarrestar edo pixkat pixua kendu beti mediatizazioaren beharrari edo esposizioaren beharrari edo askotan lehen esan bezala biktimari esartzen delako gainean beste pisu bat zeinetan hori pixkat espektakulizazio testuinguru batean parte hartzera, zen bestela bat ondo bere minak ez daukala baliorik, eta parte ere ikusten ez delako ez duelako esan nahi egoten ez denik, ez da gino esan, Bai. Ez da ez ikusian pila lan dago, eta nik ere ikusian nera López de la Sera zen hausnarketa hori, eta esan barra dago, igual, kasu zehatzontan, iritzi azkarago batzuen beharra zegoela, bestela ultraskuinak topatzen dituelako gure komunikazio guztiak, baina ez da ez gehiengoa, eta ere horrek ez du ere guztiz markatu behar gure agenda. Guztiz, entrevista bukatzen gabiltza, baina bukatu horretikan, eta konturetzen da bazabiltzala Bartzelona lan egiten, eta badara matzazula bate urte bertan, nintzuke galdetu nola ikusten dezunango panorama, eta handikan hau nola ikusten den ere bai? Ingo tola alegato euskal nazionalista. Baina, claro, Bartzelona daukaguna da igual, Katalunia hiri, 7 milioi biztan dira. Badago pixka antolatuago, dauka botere gehiago, indar gehiago, pedezik instituzionala, feminismo ez punitibo, baina esango nuke karkago bat, ez dago nahi hain errotuta gizarte mugimenduei, herri mugimenduei, ez dago nahi konektatuta ez LGTB gauziarekin, feminismo bat pixka Madrietik ere asko elikatzen dena, eta Euskal Herrian baintza badago masa militante oso handi bat, eitu da lan ere beste termino batutan, hemen ez ditugu handeitzen gula la kultura de los comunicados, hemen ja pixkanaka desagertzen ari da, edo behintzat asko eztabaidatu horren inguruan, baitugu herri mugimenduko irratsaio, komunikabide asko tenga jartzuten amai gainean eztabaida feminista oso anitzak, izan dugu greba duela oso gutxi, eta hori ja estatu mailan guztiz desinflatutako dinamika bada. Eta beraz, esango nuke hemen badaukagula bagune oso interesgarri bat planteatzeko ere antipunitibismo bat, gurekin ditugulako presoen inguruko eztabaida asko, errepresioen inguruko eztabaida asko, eta beste gizarte kontzepzio bat. Oso ongi, bukera emateko eskatuko izure kanta bat gomendatzeko, atalari txire emateko, eta zergatik aukeratu duzun? Guztiz intensa jarri nahiz ere, da Berde Platoren aitaren kanta, eta erabak, hau hartu dut bi gauzengatik. Plantatzen duelako aita eta ume baten arteko elkarrizketa moduko bat, eta usain zait ere imaginatzeari gizonen artean aldela hitz egin eta eztabaidatu eta pedagogia hori egin sujetu oprimituen parte hartzeri gabe, gizonen aldarrikapen bat zentzu hortan, eta ere eztabaida pixkatu hitz dute ematen duela gizonen bide bakarra dela ihes egitea. Eta esango nuke hori dela sozialki hola den antolatuta desresponsabilizazio bat aurrera emateko, baina esaten dio itakumeari ihes egiten badu abisatzeko edo esateko berari, eta nintzak hori dei bat gaituko duela ihes egin aurretik hitz egiteko eta eztabaidatzeko. Espero dugu baitere, mendikan horra eztabaidatzen segitu alizatea, plazera ondi izan da, gure etortzea, eta mila esker. Eskerrik asko. Neu ere ala ibili nintzen behin, ea gizonoki ez dugu bide dio amak.
neu ere ala